Aurkitu ditugu garaiko egunkariak, Alemanian, Holandan, atea ziren egunkariak, albistea kontatuz, jaso zuten Europa mailan. Noski jasotzen zuten Espainiaren bertsio ofiziala. Amnesty Internationalek Londresetik 2 karta bidali zizkion Espainiako gobernuari, hau argitzeko esanez, zantzuak aurkitzen zituztelako kontakizun horretan, suizidioaren ordez krimen bat izan zala, estatu krimen baten itxura zeukala, ejekuzio baten itxura zeukala, tortura baten itxura, eta eskatuz egin zizkion 2 requerimiento. Estatu espainola, askotan egiten zuen bezala, ez zion erantzun ere egin. Europan zabaldu zen albistea, baina gero, isildu egin zen, hemen bezala denborarekin isiltzen joan zen, zalantza guztiak hor geratu ziren, isildu zen, torturaren aurkako plataformak ere egin zion beste gutun bat, Espainiako gobernuari, izan ziren protestak, momentu hartan. Baina holako protestak, eta garai hartako egoera politikoan eta ez ziren aurrea joaten, ez ziren ikertzen, estatuak ez zituen ikertzen, edo elkarte independiente batek ez zuen ikertzen, eta ahaztu egiten zen, estatuaren taktika hori zen, utzi pasatzen eta listo.